Dilistak, piper berdea tipula, chorizoa, tomate saltxa, ados, dena dago. Ara, gure sukaldari txikia. Zer moduz? Kaixo ama, apur bat kezkatuta. Zergatik? Ez dakit dilistak ondo aterako zaizkidan. Lasai, zuk eginik esandakoa. Ados. Hor dituzu osagaiak? Bai, zerrendan bidali dizkidazun guztiak daude. Ados, lehenbiziko urratsa. Piper berdea eta tipula moztu. Puska handitan edo txikitan? Zuri zer gustatzen zaizkizu? Puska handiak edo txikiak? Ez oso handiak, ez oso txikiak. Beti izan zara maniako xamarra gauza horiekin, bai. Ama, favorez. Tira, moztu nahi duzu neurrian, baina saiatu puska guztiak antzekoak egiten, ados? Konforme. Kitxo, moztuta. Ados, lanik handiena egin duzu. Orain, bota barazkiak heltzera. Barazkiak biltzera. Orain? Orain, sartu txorizoa. Osorik, bere horretan. Bai, Bale, bota dilistak, 2 eskukada. ea. Bat. Eta bi. Orain, gehitu tomate saltxa. Kollarakada bat. Tomate kollarakada bat. Eta beste bat niretzat. Mikel, norbait daukat ate joka. Aizu bukatzeko, bota olio eta gatz pixka bat eta itxi heltzea. 15 minutuan egingo dira, ados? Konforme ama, gero kontatuko dizut. Agur. Agur, bai. Ea ba, 15 minutu. Baina ze kristo da? Kaixo, Mikel, zer moduzkoak atera dira? Dena erreta dago ama, eltzeak iskalita. Zer? Ea. Mikel, Zer? ura? Ura zer? Ez duzu urik bota heltzera? Ez didaztu esan. Ama!